Lasai. Ez da zauriturik gertatu, lasai. Agian, belarritako kalte txikin bat edo, baina txantxa bat besterik ez da izan. Jon lagunak eta bion arteko txantxa bat, eskerrik asko, Jon. Egun hauetan, hauteskunde kanpaina dela eta hitzez inguratuta gaude. Bestetan publizitatea dela, baina beti hitzak eta. Gogorazi nahi genizuen, gauzak adiraz daitezkela hitzik egin gabe, bertzen. Eta, claro, hortan badira espezialistak, badakite hori ondo egiten dakitenak. Zate bateago, gallegoak omen dira hortan oso zerak, oso abilak. Hitz gutxitan gauzak adirazten. Fraga Iribarne kenduta eta gaur Nobel saria eman dioten Camilo José Cela kenduta. Horiek hitz asko ite dute, baina bestela oso gutxi egiten omen duten. Behin ba omen zeuden, bi gallegino, haitxe zertzean, kainaberakin, arrantzan, denbora luzean ez zera errapatu gabe eta hitzik ez. Halako batean, Manuel Iñok, ikaragazizko tirazoa sentitu du. Tirazoa, zeizango da tirazoa. Eta lagunakan behira. Atera du. Zeizango zen, haizue, sirena bat. Sirena puska, rubia, ikaragarrizko gereziak, lehatze usaia. Eta hartu du Maloinak kondo begiratu goitipera, miatu aztertuta. Azkenean, lost, berriro uretara. Etorri zaio lagunata, Manueliño, ¿por qué? Eta Manueliño berantu, ma por dónde? Baina, badakizue. Hori da, sintesia. Ez dizuet honekin esan nahi, gutxi hitzein behar denik. Hitzgarioa naiz, eta nire familiko guztiak hitzgarioa gara. Lehen guzua Pako Flin hori, gain dala gutxi bakizu gertatu zitzaion, konfesionaria joan zen, eta Ave Maria Purísima, eta apaizak esan, seme esan, aizu pater. Atzo gauean, 6 aldiz. Eta 3 emakume desberdinekin. Eta apaizak, eta da mutu egiten altzara, da mutu, keba, baina baten batik kontatu nahi nion. Claro, hitz egitea. Hitz egitea beharrezkoa da hainbat momentutan. Horretxegatik jendeak ez dakielako hitz egiten akaso gertatzen da askotan, esatu matrimonioetan, senar-emazte bikoteetan. Ginetan isilik eta zeo azten dira esaten da, herri harta. Gaizki ikasi behar da izaten. Joan dagoan, kalean pasatzen ninduela, pasatzen nintzen nire lagun Luis Miguelen etxeen ondotik, eta nik usinen portaletik Luis Miguel ateratzen. 2 maleta hondikin. Eta izue, etxe homo. Kristo bat egin da. Begia ondituta. Sudurretiko hola zeriola. 3 hortz faltan. Iliak erkenduta hola. Arropa guztia puskatuta. Zapata bat faltan. Baina Luis Miguel? Zer zabiltza itxura horrekin, baina. Zer zabiltza? Banoa etxetik. Emazteagin kriston herri harta. Baina, emazteak hori egin aldizu. Bai ba. Ni sututa, bera, niri emazteak horrelakorik egingo balit. Eske, txikitu egingo nuke, Ze uste dugu, daukatela maldetan. Baina izketa kontua nahi gerala, jakin behar da noiza isiltzeko momentua ez da. Nire isiltzeko momentua, iritsi da. Orain, hor non bat! Hor non bait bai, gure gaurko lehiaketa honezkero danak zai egongo zaretenez, kontu gutxiago eta guazen lehenengo zenbaki ateratzera. Ia, ze zenbakia? 71.
Zazpi bat, nor du? Zazpi bat? Inork ez? Bai, norbait bai. Kaixo, ditzen, nola duzu, zaude, nola duzu izena? Aurea. Aurea, eta nongo zera? Donostikoa. Donostikoa Aurea, iseri zeite, hortxe bertan bai, lasai eta ean orden zure kontrakoa. Ez da ateratzen egin behorrizua ez bere, bi sartuko ziren zulo berean ta, orain bai. 87. 87. Beste neskatil bat. Urrutira bihoak egu. Kaixo, zurea nola duzu izena? Elena. Eta nongoa zu? Alegikoa. Alegikoa? Bai. Elena esan dira zu. Bai. Elena eseri zeite, Elena eta Aurea, ez da? Bai. Biok eguneko albistetan jarriak zaudete? Bai? Ez asko? Ikus dezagun ba. Ez dizuet galdetuko ez, nork irabezi duen Euskadi saria, bai baitekigu Bernardo Atxagak irabazi berri duela. Hori bazen egiten? Beraz, hori jakinezkero, ia asmatu zenuten lehiak eta guztia, baina az gaitezen. Pasa berri da. Orain dela egun gutxi batzuk, ordenadoreen birusa eta dela eta ez dela. Zerbait badakizu? Ze izena zuen ordenadoren birusak? Hor nonbait. Maiatzaren lehena. Ostegun santua ala ostiralak 13. Ez salatu? Ostirala 13. Ontzat emango dut, baina ojo txalatzearekin. Direla egun gutxi ere Wall Street, New Yorko Wall Street horretan, zerbait gertatu da, ez da? Wall Streeten badago neurkin famatu bat. Eta ze izen du neurkin honek? Hor nonbait. Dow Jones, Tom Jones ala Paco Jones. Tom Jones? Ezpa, Tom Jones kantari bat zen. Benetazko izena Dow Jones, hau da, Dow Jones zen, Dow Jones. Sentitzen dut, Elena. Baina oraindik badaude aukerak. Aurea, zenbateko hau ere berria da. Zenbateko izan da Espainian prezioen indizeak joan den irailean egin duen igoera. Hor nonbait, 100 grado zentigrado, 42,2 kilometro ala 1,1 puntu. 1,1 puntu. Bai! Justu. Gertatu berri da ere, joan den asteburuan, Bretainia handiko alderdi konservadoreak hauteskundetarako hautatu duela Margaret Thatcher. Ze izen goitiz da ezaguna Andre hau. Hor nonbait, hanbotoko dama, burdinezko dama, ala edurne zuri. Burdinezko dama. Seguru? Bai. 2 eta 1. Aurea, Aitor Mendizabal eskultoreak, dela gutxi, euskaldun ospetsu bat estatua batean bilurtxik jarri du. Nor, hor nonbait, ardantzaleen dakaria, Aita Barandieran ala Itziar Aizpurua. Itziar Aizpurua. Nahiko luke, baina ez. Aita Barandieran jarri du gizajoa bilurtxik. 20 urte gutxiagorekin. Ui! Okerrezpanago, eta ni hauetan okerri biltzen naiz, ezta? Baina berdinduak zaudet, ezta? Bueno, berdintzuak egoteko aukera daukazuzuk asmatuz gero, ondo noa. Beraz, Elena, sonatuak izan dira, oso sonatuak, joan den astean gure bi laguntzaile hauek, Peterri eman zizkioten musuak. Baina ze izen dute gure bi laguntzaile hauek? Hor nonbait, Onesima eta Obdulia, Olga eta Olatz, ala Zurine eta Garbine. Olga eta Olatz. Bai! Ez dut uste okerren hauenik, berdinketa egonda, ez da? Zajarri zaitezte zutik meserez. Desenpaten du jartzit ez den nire ondoan, galderatxo bat egingo dizuet, eta zelena, hori da, galderatxo bat egingo dizuet. Kara ikruz antzeko bat izango da. Txileko Augusto Pinochet ezautzen duzu biok? Bai, badu bigarren apellido bat humano gehien zuenak bezala.
zein da bigarren apelidu hori? Nik esango dizkizuet bi, bakoitzak bat hartu beharko du. Augusto Pinochet Ugarte, ala Augusto Pinochet Arregi. Ugarte. Ugarte. Ugarte? Bai. Zuk ere Ugarte? Bai. Bai ba, Ugarte da. Tira, baina beste aukera bat jarriko dizuet, hemen desenpate egin beharra baitago. Gure funtzioko Peterrek ere badu bigarren apelidu bat. Zein da? Miner ala Miranda? Miranda. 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 Biak ados, Miranda? Ba, ez duzuz batek ez besteak armatu. Miner, beraz jartzaitezte mesedez hor, eta hankak egin beharko dituzue, txamponik ez baitut ekarri gainean. Beraz, nik esatean zu hasiko zera aura, bakizue hanka bakarra eta hanka erdiak. Beraz, bat, bi eta hiru hasi, Aurea, bat, zeuk, Elena, Aurea? Elena, Aurea, Elena, Aurea, Elena, Aurea, bai? Elena, ea nork harrapatzen duen nork? Aurea harrapatu du! Beraz, Elena, sentitzen dut, aukera poli bat izan duzu Peterren bigarren apeliduakin, baina tira. Zengo joa. Eskerrik asko eta hurrengo arte. Eta zuri Aurea zorionak. Zorionak, kostata, baina azkenean, Bai, lortu dut. Bai, beraz, mesedez olatz, saria hemen duzu. Zorionak, ondo pasau bidaiean, eta... Kriston Burrundaie! Kriston Burrundaie! Kriston Burrundaie! Kriston Burrundaie! Beti! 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 Jotakie, hori garai batean Kriston Burrundaie, baina orain, Xabe, o Jesusito de mi vida talakoak, ez? Bueno, Jesusito de mi vida ez dugu jotzen, baina jotzen dira, Jose Maitxo Beltza talakoak. Bai, jotakie, garai batean, dinbidan ba, Euskal Herri guztiak horritzen eta zer ateratzen, baina orain, itoitz talde urazeneko Juan Carlos Pérez ekartu zaituzte, eta nonbait, suabeago edo ze zabiltzatea. Bueno, ez de Juan Carlos Pérez hartu digulago suabeago, bakarri bagu presta ditugun abestiak, igual, pixkat mota, pixkat suabeago dizela, eta, bueno, gero beak, produzio lan hain di pixkat, estudioan lagundu ziuk, eta hor dago dizka, ez? Ederki, eta ea guztion gustokoa den. Aizu, 1981 San Ignazioren 5. mendeurren omen da. Eta esan digute, zazuek azpeitarra zareten ez, enkargatu indizuetela ospakuntza hortarako himno bat, Bai, lehenkoan egon dituan alkateak initziten, da esan zigan, ospakizun hortako, himno harba prestatzeko, eta hortan egaitu lanean behintzat. Eta horren ondorioz, orain eskainiko diguten San Ignazioren 5. mendeurrenako himnoa, estreno mundiala, oraintxe bertan! Sartuko naiz, egokia den garbi jakin gabe. Zaude lasai, zaude lasai. Zure aurrean, lotzaturik, gela barruan, geu bion bakarrik. Nezean be, zatoz nerekin, ez lotzatu. Zure aurrean, hemen nago ni, beldurrak nigandik urrundu. Zertarako balio dun, zertarako gordeta edukitzen duzu, ez dakizu.
badakizu Nezean behin agertzen zara Eman behar bakarrik zaudela Zaudela zai Zaudela zai Zatoz, zatoz nerekin ez lotzatu Zura aurrean hemen nago ni Beldurrak nik handi urrundu Ez lotzatu, zura aurrean hemen nago ni Beldurrak nik handi urrundu Ez atoz nerekin, ez lotzatu Zura aurrean hemen nago ni Beldurrak nik handi urrundu Urrundu, urrundu Kaixo. Zer dugu? Espionajea. Zergatik diozu hori? Espionajea. Tostoi. Ez, gizona, hauek kamarak dira. Hauek zuri fotografia, zuri argazkia ateratzeko. Errotatua. Hoxe. Baina, ez zaite hemen gelditu, mesedez. Xeri zaite lasai. Eta hasiko gara izketan. Tira. Ongi etorri gainera gure agentzira, badakizu hemen bilatzen ari zerena seguru aurkituko duzu. Hori nabakit, hori bai, kastilanuk esatuten bezala, al grano. Tira, ba. Esaidazu, hasiko gara, esaidazu izena, mesedez? Izena? Bai. Izena? Bai. Teo, arroa barnea antzate beitia, naskande nekua. Nola, kaskante esan didazu? Naskande nekua, naskande baserrikua, naskande. Hoi da. Bai. Urteak, mesedez? Urdeak? Bai. Gaztea, mago bitzen egin baratzen, atxurra egin, fenomeno. Hora, batzutan bizkarren egin magordu eta krasite, baina bestela espezial. Zeure, bai, eskerrik asko, zeure lanbidea, mesedez? Lanbidea? Zeure profesioa? Ofizioa? Hoxe, ofizioa. Plazerua. Nola, zuk plazak egiten aldituzu? Plazak, ez plazan, lagunekin berrekitan, nola? Solazian, ba. Ez da erreza. Aizu, ze ikasketa dituzu, Teo? Ikasi? Bai. Ikasi ez eroz. Zara soa bestela besta tontu gaitzako eta horrek liburuak kamasutra eta gero ez da berretxikoa nola biltzen dira eta ez. Ikasi batez. Aizu, eta zuk hobirik ba alduzu? Hobiri. Zida jasotan bat, ozera hori? Ez, esan nuen, ea afiziorik baduzu. Izan noizpenga morran amato bestela. Bai, baina, afiziorik baduzu, afiziorik? Afizioa, kultura. Bagola, musa eta afaiak eta konkursua. Aizu, erlijioa mesedez? Apostolikoa, romanikoa eta atonikoa. Onsilberik esatuna, igandeo meseta. Onsilio plomua da eta zemoia gara guten zigarratxo bat burutxo bat erretzea guten gehatzek aldea baina bestela, ondo, minizan bestela. Zerak esatuen, zuazte pakean guk, amen esategu, amen. Aizu, Teo, zuk pentsatu alduzu inoiz nolako, ze tankerako Andrea nahiko zenuke eskontzeko? Andrea nolakoa? Bai. Andrea? Bai. Korrintia. Itxeko lanak egiteko ondo, garbitak eta esto, bazkari, babarrunak eta babak ondo prestatzen egin eta eta itxeko, zurreko hilak entzeko eta horietako askazala murtuzteko eta hori, miso egiteko balin bada, hobeto miso egiteko balin bada, baina bestola ondo, eta gero dotergin konfondukea, konformida honekoa naiz. Ederki. Aizu, begira, Teo, mil esker esan diguzun guztiagatik, seguru gaude daki guztiekin jakingo dugula, zuretzat Andrea egoki bat aukeratzen eta beraz zita batetarako deituko zaitugu, zita horretan gure idazkaria lagunduko zaitu. Idazkariak, ni jefiokin.
Aizu, begira, baina gure idazkaria ez da nor nahi, Amaia Lasa da, poeta da, eta poeta guztia badakizu maitasun arazo horretan askotxo dakiten jendeak direla. Poeta, ondo, konkursu horretan da. Poeta, ondo. Beraz, zaude. Ez duzu eba, telebista atatzen dian hori funtzioan, Olga eta Olatzeo izen xele behiek. Horren atzeko ez duzu almatzen anikiko. Sentitzen duteo, baina holakorik ez daukagu, ez dira gure bezero oraindik ere. Haizu, eta garantiak ematen duzu. Garantia, guzuran garantia ematen duzu. Baina zertarako nahi duzu garantia? Garantia, Jose Antonio dendako txapelekin bezala, simurtzen dianean bueltatzeko. Sentitzen dut. Agur. Kalean zehar irtetzen banaiz Zure bila Kalean zaren ziur jakin gabe Ikusi nahian Jolastu nahian Azaltzen zara Nabarmena da Gaur zure bila erten dudala Galdera bat egiteko asmoa daukat eskuartean Etorriko alzara Ez aidazu gaur nirekin etorriko zara Bizi guztia bakarrik egoteko asmorik ez dut Baina batera bizitzeko nonbaitik indarrak lortu behar ditut Erregiten naiz, bete egiten naiz Erregiten naiz Ez aira zerbait egiteko presaren gaur Kaixo, Kaixo, zu noski zurin andereñoa izango zara. ezpa! Berak ezin izan du etorri eginkizun garrantzitsu bat daukalako eta ni bidali nau bere parteetatik. Baina, orduan ez du ezer egitirik izango, badakizu agentzia matrimonial hauetan, interesatuak berak. Zergatik ez! Berdin-berdinak erata. Egia esan, aizpakera eta pixkia gainera. Begira, berak zurina izena du eta nik
Zuringo, hori da, zuringo. Hola badiozu, hasiko gara orduan kuestionarioa betetzen. Bai, nahi baduzu. Ea, urteak zenbat urte dituzue? Oso gaztea, gaztea, sasoiekoa. Zenbat izango ditu, Bizkiak bazarete edade berekoak izango zarete, noski? Bai, jatzazu 22, bai. 25. Tira, 20 piko, hori da, 20 piko. 20 piko luzea. Lanbidea, ze... Lanbide asko ditu gaixoak, bai. Baina dena galdu ditu. Orain langabezian dago, baina aurki, datorren astean lakuan hasinko da lanean, bai, lakuan. Gertatzen dena, oso postu, izen oso arraro dut. Badakizu egin Eusko Jaurlaritzak izen arraroa jartzen dizkio. Moralki desbideratutako neskarin, kaskarin eta ipordifin guztien ongizaterako, batzar orokorerako zuzendaritzan lan egingo du, hortxe. Eta filiazio politikorik bat? Gu politika bat erez. Gu beti nazionalistak, katolikoak. Ikasketarik? Ikastaro asko egin ditu, badakizu. Katekesia, gogo jardunak, konfirmazioa, eta unibertsitatean ere urtebete pasa zuen. Bai, kazetaritza egiten, baina utzi egin zuen, utzi egin behar izan zuen. Zergatik? Zergatik diozu? Ura gorriz beteta dagolako. Komunistak, karlistak, karteristak, Josus Maria eta Jose. Eta gainera esango dizut gaztetxo. Gure hoja parrokial egiteko ez da titulurik behar. Hobi edo afiziorik baldu? Bai, noski, baina gaixua, hain lanpetua dagoenez, asteburutan bakarrik dauka hastia. Bai, esango dizut, mesa santuan, poltsa pasa, bai, txokolaterian, bilera santuak egin, bai, eta santuei hautzak xautu, eta bestein bat gauza santu egiten ditu, noski. Aizu, eta zure aizpari importatuko alitzaioke, bere senargai hori beste erlijio bateko aizatea? Aizu, senyorito! Neri etzait batere gustatzen porru patata, Edo biak porru, ala biok patata! Habrase visto? Aizu, baina ez zuri, badakit zuri ez aizura gustatzen zuri aizpari galdetzen izun. Ez da ere, biak berdina gerata. Eta esan aldizu aizpak nolako senarra gustatuko? Bai, klasikoa badakizu, igandero mesetara joaten den oietakoa. Eta sermoi garaian lo hartzen ez duena. Eta sendoa, serioa, jendearen aurrean mukiak entzen ez dituena. Eta batez ere, larun batetan soziedadera lagunekin joatea gustatzen ez zaiona. Zer dela eta? Zer dela eta? Larun batetan egiten ditugulako txokolaterian tertuliak. Aleginduko gara zure aizparentzat senargai egoki bat bilatzen. Zita bat jarriko dizugu eta begira, gure idazkari eta lankide den Iñaki Murua bertsolaria da eta hau ere joango da eta... Bai, bertsolarian nahiko pikaroak, baina jende honak dira. Mil esker gazte, agur! Udazkenak baditu Bertsoak, bertsolariak eta bertsolaritza. Gure txokotik mundu zabalari begira. Bertsolariak aurpegiz aurpegi eta euren saltzan. Bertso agenda. Eta Euskal Herriko bertsolari txapelketa nagusia. Bertso kantari asteragoa goiko bankoitik kalera. Bertso festa igandero, ETV batean. ETV, zurekin, zuzenean.
Todo Andres Gaiatorri. Ez, orain Ez da gustatzen, puntuala, gustatzen. Puntuala etortzea gustatzen, puntuala. Baina zu ere berandu etorri zeata. Ondo etorri zela, egizona okupatua nahi zen egizona, Ez da feminista bitako bat ez da izango, feminista eta izango. Kaixo, Gabon! Hau da. Hau alda nire kerubintxo maitea? Niteo. Nire kerubinota. Ui. Ederra. Izterra mardulak eta izterra mardulak. Gustatzen altzaizu, zurine? Bai, bere aire intelektual horrekin bai. Ba, zelebratzeko argazki bat aterako dugu. Bertatu. Bai. Hori. Prepara, bai. Hain dugu lertatua! Baina nire kerubintxoak ezin dezake erre! Ze kerubin eta ze borru, ni Teo eta hau du Julian! Baina, nola? Ez aizu ezin duela erre! Oso ona da erretzia. Ez izango da ona! Bueno, Europan ja lautatik hiru belaxe hilda gehiata minbiziki. Minbizin sortzaile lehenengotako hau da. Alde hortio, ni, eman horri defenditzen dut. Hori gezurra da. Abioia... Emakumea eta, ze ikusi behar dugun oraindik hemen. Begira. Txampaina. Nik ez, nik txokolatia. Txampaina. Arrazoi daukuztu ikusi honek puru erredeo eta seitun zurruteia. Ez duka zer ikusirik alkolak puruarekin erretzen da eta kito, baina ez da eraten nahi. Itxura ona dauke, begik gorri inda alde hortio, zikinkeri horio. Begira, abioian ere, lehen hiltzen direnak ez erretzaileak dira. Aurrean doazte eta plufiten dunean abioiak, bomba, danak hilda gelditzen dira. Ba, estatu batuetan galeraz egin dute guztiei erretzea, hala! Ba, diktadoreak, zu bezalako diktadoreak, musik eta ez zuten erretzen. Baina nondik atera dira zure Andre hori? Behau da diktadorea ondina betu. Honen kea danak ireizten hemen jarrita. Kea ez da ezer. Dano gaixotuko betu bere kulpaz. Gaina betu zeitxura duken, puru itiriken dion bagoitzen gehiago okartzen da. Jende interesgarriak erretzen du. Interesgarriak. Sherlock Holmesek. Intelektualak. Zuk esan dezu aire intelektuala zeukala, ba begira. Baina kanpotiko okertzen badan nola okertuko zaizkio barrenak. Hori gaina. Da ez duka zer ikusiri bata bestearekin. Kapaz da oirare purukin juteko eta dana zua. Jesus! Ez oea aitatu ere! Ez, berotasuna ematen duzuak, berotasuna, besteik ez. Zutzua, indartu. Puruzikin hori garratzen ditunakin ez da oinoa jote. Bea ez da eze asko, sano daula eta behi da horrekin, bizi horrekin zehatzen baldin badakitxo. Ze ondoengo eta behar ditu, honek. Bera baino ere eskaxago betako ditu noski. Puru erretzen. Ez kaso, zuk errelasai, ez du bat ezekin. Nire kerubintxoa, erretzaile. Ez. Hau ez hartu, Bilauko du besta bat. Zurine, zuk ere errein behar zenut. Iraindu iten du. Komentu. Bai. Beste gauza txarra. Ez, beste gauza asko txarra bada. Asko txarragoak. Beste gauza txarra esan. Milaka. Abizko da. Hori baino txarragoit batez. Txokolatia zen. Txokolatia! Oso txarra. Txokolatia! Andere kultura dun guztiok edatun dugun zerbait. Era bat gizentzen du txokolatiak eta honek liraindu. Bai, hau da linea gordetzeko hau da. Honek goizetan jaikita seguro koarto baino ahonda lau helduta ure ipurditik eta berren ezkurka neongo da. Zuzin jaki! Honek erretzia usten badezu mariatu iten zera. Mareatu. Bai, erretzia usten badezu mariatu iten zera. Olakon ondon mareatzen da, honek botatzen don kea. Fundizion garela ematen do, funtzionala fundizio. Ze exageratu adian horiek, ez? Seguruna, deportista askoek egiten duten bezala, beak ere iskutuan erreko due. Di Stefano bezala. Arek erre egiten zunzetan, deskantzutan da. Abek gauza berdin egingo due. Deskantzua. Bai. Aizu
tita, guk ez deskantzuan eta ez izkutuan, guk garen bezala garen. Esakoak hemen baleude, Jesus, Maria eta Jose. Ai, Hau peligro publiko bada, hau ez hartu, baina nora ekarri nauzu, Iñaki? Jesus! Baita kotxeak ere peligro publikoa dira, zenba jende hiltzen da, bideetan eta automobilak. Debekatu inberalde. Ai, esikira beharrezko die, baina hau... Automobilak txarra. Hau zeitiko ebaltzen donek. Jogurra jatiare oso txarra, da, konservantiak eta hainbeste gauza dituztera. Gatzatu amerikanua, gatzatu amerikanua. Gure etxean gatzatu baina azukria oso txarra da. Horrekin gaixotasun eta eriotza bestik ez du sortuko. Honek ez da traza honik, Ez. Honek, hau... Eskontzeko burua berda, Ez. Funes gabeko izona ez da izkontzeko. Hori bezala xe, erreko zaio honek besteare, Oi, Iñaki! Jesus! Bizio bakarri balin badu mutil majua da. Bai, majua. Bizioak horrekin hasten dira. Eta gero drogazale egiten dira. Eta gero, oi, Jesus! Ikusi. Esagera da, konservadora bat besterik etzea, esagera da. Kopa lehen. Eta ni esakoan naiz. Eta esakoak progresistak gara. Dana ez. Eso kontra. Bai, ba. Honek aspiradora behar do bere ondon. Bakizte keusai emango den, gastu ere, Euskalo, ze gastu dauken hori? Plazerra oso gauza hona da. Zenek ukatzen du hori. Konkursua. Beharrezkoa, bai ba. Erretzaileen konkursu. Emakume hau, bizio eta aragikeriotaz betzerik ez dakitz egiten. Bik iguala diok, Bai. Zertako naite du eskondu honek? Eskondu? Zertako eskondu? Nik ez da komeni zaizun hori, Hone behar do gizon bat zutsu, ez zu hartutako gizona, zutzaren bezala. Zua ematen du, puruak zua ematen du. Tuna. Hau ez da. Egia esan ere okerrago iruditzen zait. Andre, hau, gizona bera ere. Bera baino, gizona gixajoa. Zelo txababea zean Dentula. Nik uste bik alkarratuta darela, Keba. Zigarroa gauza ona da. Patxaran hartuta, kafiakin, eta horrek zen egiten dio kalte. Kafea, kopea, purue, danak hilaran. Bizioa! Lasaitu egiten du zigarroa. Lasaitu! Halako trazea daukege, hau emakuma edarraskoa tentea, eta hau hemen okarro-karrein da gixajoa. Baina adimen bizi-bizia du. Bizi-bizia. Adimen da. Iñaki, ni banoa hemendik, baina Juan aurretik gauza bat eskertuko nizuke. Bertxolaria zaren ez, egiozu mesedez, erretzeari bertso bat. Kontrakoa, noski! Bai, ez da dudaik. Bai. Konfabulatu india. Ez kasuik egin. Olako alprojarik ez hartu begizko, usai txarra dauka, tain bat ez dul gaizto, erretzen du Farias eta Monte Cristo, aurki geldituko da Teo Etxo Cristo. Amerikanuak, bertsolariak pikutuak. Gai baten bertsolari guztiak, bertsolari gazten burua eta damen. Txastela zezu. Betik burua dina baten da bain da, desastre. Zu poeta saltzen, ba? Bai, ni poeta. Poesia bat egin zuk tabako nalde? Poesia. Poesia? Tabakoaren... Poesia horretarako erabili behar dute. Ene, aitaren da semiaren Intelektuala. Nolaino iritsike ote garen. Ondo, poesia. Zigarroa, beltza ala rubioa. Igual zai. Ene bakar dade, hotzetako keberoa. Ene behatzei erantzita, bazeunde bezala, gora eta bera zabiltza. Nigandik inoiz aldentzen ez den, keleiala zara. Etzai guztietatik babesten nauzun kea. Zenezu martxe baten du, baina. Orain, pekatu bat bazina bezala ukatu nahi zaitue. Baina ni urrundu nahi zelizitogarrietatik. Osin behio bandita, ba. Zeren, aspaldidanik jakin dut, zenbat pekatu goxo dagoen mundu hontan. Lizunkeria! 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 Hau ez dagoan nikitzerik! Esakoa naizten honetan, kantu bat egiko diot oraintxe bertan, erretzea horri, kontrakoa noski! Asko erretzen hasten, omen dira umetan,
hartasoro batean, edo komunetan, zigarroak inasi, ta bukatu drogetan, hori bakarrik faltatzen, gure herri honetan, ez ba erre, denok mesedez, ez ba erre. Txorakeri gehiagi, asozar honek hemen, buru bat ederra da ondo jamba ondoren. Ahotik sartzen data, sudur zulotik irten. Noizpengako buru batek, ez du kalte egiten, erre lasai. Zaude isilik kontxo, erretzaien lerdoa, lehen edaten zen nahiko, baiar eta ardoa, orain erretzen dute, zigarro mordoa, martxa honetan Euskadi, ondame neratoa, ez ba erre, ez ba erre, ez ba erre, ez ba erre, ez ba erre. Noiz harritan begiak, harri gorri, gorri, eta bestetan ez dul boladak etorri. Ezin zaio bukatu mundu ondan inori, erretzeak ekartzen duen satisfazio hori, erre lasai. Erre lasai. Ez ba erre, erre lasai. Ez ba erre, erre lasai. Ez ba erre. Atzua! Atzo kalamidadea. Honekin ez ezkondu, honekin batu. Kontua? Atzuari kontua. Atzuari kontua. Era, kontuko ni horrekin? Zer nahi dezu txikita? Kontua. Oi, eskerrik asko. Kontua. Oi, ze detailea. Diote hemen edariaz gain atrakzioak ditugula eta orain. Satzean, nahiko atrakzioa zuzeu? Ixo! Mago bat omen dago, gurekin. Giro omen da bere izena. You walked in the joint, I could see you were a man of distinction, a real big spender, good looking, so refined. Say, wouldn't you like to know what's going on in my mind? So let me get right to the point. I don't pop my cork for every man I see. Hey, big spender, time with me. Wouldn't you like to have fun? How's about a few laughs? I could show you a good time. Let me show you a good time. The minute you walked in the joint, I could see you were a man of distinction, a real big spender, good-looking, so refined. Say, wouldn't you like to know what's going on in my mind? So let me get right to the point. I don't pop my cork for every man I see. Hey, big spender. Hey, big spender.
Willkommen, bienvenue, welcome. Fremde, étranger, stranger. Glücklich zu sehen, just wie enchanté. Happy to see you, bleibe reste stay. Willkommen, bienvenue, welcome im cabaret, au cabaret, du cabaret. Meine Damen und Herren, Mesdames et Messieurs, Ladies und Gentlemen, comment ça va? Do you feel good? Ich bin euer Konferencier. I am your host und sage willkommen, bienvenue, welcome im Cabaret, au Cabaret, du Cabaret. Leave your troubles outside. So, life is disappointing. Forget it. In here, life is beautiful. The girls are beautiful. Even the orchestra is beautiful. Christine, Mausi, Helga, Betty und Inge. Each and every one a virgin. You don't believe me? Well, do not take my word for it. Go ahead. Ask Helga. Glücklich zu sehen, je suis enchantée. Happy to see you. Willkommen, bienvenue, welcome. Im Cabaret, au Cabaret, au Cabaret. Étranger, stranger. Hallo, Stranger. Glücklich zu sehen, je suis enchantée. Enchanté, madame. Happy to see you, bleibe reste stehen. Wir sagen willkommen, bienvenue. Eskerrik asko, zein pozik gauden txirrimirri eta txiribiton gaur funtzioan egon alizateaz. Xabier eta Peterrek eskatu digute, eta
Tira, hemen ditugu laguntzaileak. Ekarri txiribiton, hemen ipini, aulki ere. Eskerrik asko, moñoño. Eta orain, dana prest dago badakizue. Hau da gure tipo indartsua, hau. Ez inori esan, baina Mirri ni prestatu diogun trampa txiki bat da. Beraz, zu, muskulitos, sartzeite mesedez hemen barrenen, eta badakizu, Mirrik esan da egin berdago sarte. Zer? Dirua. Detaile txiki bat zen, ezta? Tira, hauen nahikoa dituzu, ezta? Tira, broma bat da, eta eskerrik asko, sartzaite hor, eta txiribiton, iretzat gero etzego. Beraz, orain guazen hemendik hanka egitera, Mirri etortzen darenean zuekin, zer esan, beraz, guazen diskutatzera. Gero arte! Zer gauza, deando? Akuarrila, Saldia bat, txirri eta txiriton hemendik asaldu ba. Este saldu? Etorreko xera esan ziaten da. Funtzioan, ni nauzila. Mirri naiz? Ta? Txeta bat reste hau, txekatu dute hemen? Bagit. Ondo. Ondo dago hau, Zea da. Komun publikoa, komeixatea. Hemen. Baina, kontxo, txixaiteko punteria da. Zertan ari aiz orain ere? Punteria iten? Baina... Tira, mesedez. Jetxiadi. Ikusi alduk ekarri diadan nire azken asmazioa, Mirri? Ikasmatu balda. Bai? Kontxo, ondota, zer da ba? Ez duk asmatu ala? Xandiak, komuna, xaldako. Ez, Mirri, ez. Zerbait sofistikatuagorik ere bada, bai? Sofrito ez bada. Mirri, olakoa izenez esango diat. Hau nire azken asmazio hau, argazkiak, fotografiak ateratzeko makina bat da. Kontxo, horren txikia denez, Madein Japan izango duk, Mirri, nabaritzen da... Hori azalitik eseok asmatua! Babalore! Mirri, mesedez, baina nire makina honek, nire asmazio hau, ez da besteak bestelakoa, baditu birtute. Hiru birtute ditu. Esango dizki. Entzun, bat. Matias Prat. Mirri, nire makina hau, naiz eta hain haundita erraldoia izan, horretxekatik ez ditu argazki txiki xastrarrak ateratzen ez. Argazki haundiak, erretrato bikainak ateratzen ditu. Ondo. Importanta. Bi. Zela bi, Mari bi. Nire makina oso azkarra da. Azkarra da. Nahikoa du, 3 segundu nahikoa ditu, argazkiak eginak emateko. Babita kontatu eta ina, fotografia. Eta 3... Txirri vampiru. Hirugarrena nioen, guztiz debalde da. Doain, ez da sentimorik ere pagatu behar, nire makina erabiltzen. Gezurra ematik ikasmatu aizatea orduan. Mirri, froga egin nahi duk? Ateratzak argazki. Fotografia ateratzea? Hemen eseri, ojite baren... Esteteko. Baina zergatik ez? Esteteko. Mirri, jakin daiteke zergatik ez. Esteteko. Zer, beldurtiala? Ziurika asmatutako trampa bat dela. Ezagutzen gaitu eta. Ziurtxik asmatutako trampa dela. Ondo da, Mirri, ni neronek aterako diot... Este ni fotografikingo? Nik aterako diot erretratua nire buruari. Begira, zein erreza eta bikaina den. Lehen da bizi, Mirri, hemen aurrean eseri beharra dago. Norberaren altura honean. Hore eseri beharra dago. Bigarren, hileak eta urpegia alden dotorena jarri beharra dago. Zaila haukak. Eta hirugarren, botoi gorria sakatu besterik ez. Begira... Eta orain, 3 segundu nahikoa dira. 1, 2, eta 3, eta ara hemen argazkia. Ara txirriren erretrato bikaina. Gustatzen? Politia? Bai? Beraz, ni nire argazki hau kuadro batean jartzea noa, ik nola dabilen badakik, Mirri, egintzan nahi duana makinarekin, gero arte? Fio duzuen,
Txirrain itxusia eta beha zuen honako fotografia polita egiten dira. Ekartzen ma naiz, garria. Fotografia polita teago, garra. Jarriko naiz. Naixo ekartzea, Desiaten zabelde, Abein naixo ekartzen. Jarri egingo naiz, badakit. Esan du, lehen da bizi, eserien behar dara, ezta? Honelatxe, ezta? Ezta? Nola ba? Estaldea? Honelatxe. Txustexo, ez dakidela ba? Estaldea. Hola, esango. Hau, behatza jarri, pronto? Behatza? Eta gero hemen sakatu. Apa! Baletarik eta egin ninduan. Atxibiton, begira. Hau duk, nik egindako askeneko asmazioa. Mirrimatona. Txirrimaton jartzen duelako, txirrin eskantorrek lapurtu diziak inventua beti bezala. Nik asmatu diet, horrekin nengoen pixkak eskatan. Bai, zerduen, fotografiak iteko makina. Ba, ona, hori xirin beharraziok, badita iru kontatu, gero sakatu eta... De balde! Xiri, ingoik! Zartako mangoena, popa! Oi, txerdu beto! Bat, bi eta iru! Dumba! Txi, ostentatu da jarri hemen. Hemen jarri! Bat, bi eta iru! Hemen jarri! Hemen, txiritan hemen! Ara, badator, atera duta? Xe bator. Zein argazki polika! Zer, Mirri, ikere atera aldiok ire buruari? Fotografia? Bai. Ostia, ni fotografia behar. Zergatik? Ni nire honek atera diat eta kuadro batean jartzeko utzi diat. Ni mundu oso ezautzen atxe. Tira, Mirri, hemen gauden ez egintzak afroga? Txixengo zen iztupu bat, lehenako? Igual de fotografia? Bai, noski? Tira, Mirri, animatua di eta ire mutiko dotorea izta. Eixeria dior. Esegiat. Eta dotore aterako aiz. Bai. Xeingo nauk. Eixeri. Horain badakik, botoia sakatu. Alduan guapoena jarria, ire kiskurrak ondo plantxatu. Itxoin. Bat bita iru. Orain, bat, bi eta iru. Iru segunduak hemen dira. Atea la fotografia? Ara, Mirri! Fotografia! Guapo, Mirri! Mirri, Tamainu industrial atera ze gainera. Euskaldun arpegia, Hau duko hau, bixagia. Ikustak, Mirri, ikustak. Baina, Felipe Jiménez, du? Baina, bizituteki, oin zuen pestatako trampa bada. Ez, Mirri. Galdetuiek lagun hauei, ez dago tramparik, ez da? Ez dago tramparik, Mirri. Bakitzein duten. Lengoko mago hori ziur hor zartu esuela. Ez, Mirri, ez dago la hor mago hori. Zirugitu baten no. Mirri, begirazak nahi baduk, baina ez dago magorik. Ez dago magorik hemen. Atzeka dien ziur mago zartu esuela. Ez dago la ez erre, Mirri. Bai, ziur da zua. Zer, Mirri, motorra gaizki edo zer? Ikaragarria. Bano abrilo. Baina, Mirri, ez dakit gurutze gorriari deitzen. Txiribiton, ez ote daki... Mirri.
Tira, nahikoa da, gaurko bromatxo bat izan da badaki. Gehiaizkoa, bano abri! Baina, mirri, nik ez dut ezer ulertzen. Mirri, mesedez. Gehiaizkoa! Buruko mina hundi, haule horra, ekitzen da gure Jose Mai, atzo gaba joan zan gogorra, eran mozkortu arte, eguna jun da eguna torri, beti berdina gertatzen da, hori jakin alare segi, inoiz ez dakin nola joango da. Garko argiak orantxe piztu diz, Jose Mai berriz kalera, bizitza irautea, dela diot beti Jose Mai, nora dan jakin gabe, zerra sola inporte gabe, atzera begiratu ez, aurrean ez ikusi arren. Txup Jose Mai beltza, txup Jose Mai beltza, negarra beldurra eta zalantza. Txup Jose Mai beltza, txup Jose Mai beltza, hiri baita gauzak bizi modulatza. Buruka mina hundi, haule horra, ekitzen da gure Jose Mai, hotzea ikustea, dela dio beti Jose Mai, nora dan jakin gabe, zerra sola inporte gabe, atzera begiratu ez, aurrean ez ikusi arren. Garko argiak orantxe piztu diz, Jose Mai berriz kalera, bizitza irautea, dela diot beti Jose Mai, nora dan jakin gabe, zerra sola inporte gabe, atzera begiratu ez, aurrean ez ikusi arren. Txup Jose Mai beltza, txup Jose Mai beltza, negarra beldurra eta zalantza. Txup Jose Mai beltza, txup Jose Mai beltza, hiri baito gauzak bizi modulatza. Jose Mai beltza, txup Jose Mai beltza, hiri baito gauzak bizi modulatza. Eskerrik asko gaur gurekin izan diren Jotakie taldea. Baita ere gure Giro Magoa eta bere laguntzailea, Iñaki Murua eta Amaia Lasa, eta gure lehiakide Aurea eta Elena. Atozte! Aurea eta Elena, mesedez, hori da. Martxa hundikoa ezaltzen, Jotakieren konpasa, Giro Magoaren lan hori, ez da bat ere erraza. Murua zigarroen aurka, taldea Amaia Lasa, zuek erreala ez erre, gau goxo bat pasa.
acabó. Busca toda,